Erretiroa hartu berria duen Benjamin Esposito funtzionarioa, aspaldian burutik kendu ezin duen kasu bati buruz idazten hasi da. Emakume bat bortxatu eta hil zuen gizon baten kasua, Argentinan garaibateko zigorgabetasun politikoak aske utzi zuen gizon baten auzia. Juan Jose Campanella zuzendari argentinarra indartsu hasi da sail ofizialean. Suspensea, komedia eta amodia uztartu ditu Begien sekretua filmean. Maskorren bat jasotzeko aukera handiak omen ditu. Campanellak zinemaren berezitasuna, lehen planoa, begirada erabili du. Narrar una película con el diálogo y otra película distinta con los ojos, es muy rico. No, Irene, no puedo. Begiekin eta hitzekin historia hau kontatzeko Campanellak aurretik berarekin lan egin duten Soledad Villamil eta Ricardo Darín aktoreak izan ditu taldean. Tengo todo. Primera vez con un libro entre sus manos, nos citamos en un bar en Buenos Aires y me dijo, escribimos esto pensando en vos. Ura, el mismo amor, la misma lluvia zen, lehena, gero beste 3 filma etorri dira Campanellarekin, azkena Begien sekretu filme hau.